Hori konpromesua zen, bizilagunekiko, itsasmendiko bizilagunekiko hartu genuena, udaletxera iritsiala berriro gogoratu zigutena eta guk izan genien ados ginela, gure programan zegoela eta egingo genula. Bapatean ez ziguten sinistu, Santa Clarako bizilagunek sinistu ez ziguten bezala bere garaian, edo Salberdingoek sinistu ez ziguten bezala bere garaian, baina bueno, ohituta nago proiektuak martxan jarri aurretik, jendea sinesgaitza izatea topatzea eta ulertzekoa da, zein beste urtetan agindu diran proiektuak, geldirik egon diranak martxan jartzeko egin behar den indar hori, zaila dela pentsatzen du jendeak, eta hala da, lan asko eskatzen du, baina hortan ari gera, eta emaitzak hor daude, Itsasmendiko bizilagunea hor dago, bukatu ala eskertu ziguten bizilagunek, orokorrean oso ondo hartua izan da, eta ez du inongo arazorik ekarri, ez da, hor zalantza bat zauden, horreketako semaforoarekin zer gertatuko zen, eta onolako gauzak, baina industria-gunera sarbide egokia geratu da, eta oso ondo funtzionatzen duen bilgune bat izan da. Iritsi ala, lehenengo urtean egin genuen, hasieratikan gauzak egin nahi genituelako, eta horren lekuko Itsasmendiko bilgunea, eta bidegorria baita ere, Araba kalean zehar jarripena duen bidegorri hori. Mugikortasun arloan, Itsasmendiko bilgunea garrantzitsua zan bezala, auzo garaietara irisgarritasuna errazteko hiri igogailuak jartzea, gure programan ere jasota zegoen, eta hor daukagu batetik aldapeta auzoan Biztanlegrera iristeko jarriko ditugun bi igogailuak, hori aldapetaren proiektuan gauzatuko dira 2018an hasita, 2019rako martxan jartzeko. Biztanlegrerako irisgarritasuna aldapetako promozioan egingo da igogailuak Visesaren eskutik horrek bermatuko du. Eta zorretan ginen ere azken portukoiko bizilagunekin. Agindu genien aspaldi udalera iritsitak egingo genuela proiektu hori, berretsi genuen laguntza eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, 150.000 eurotako diru laguntza bat lortu dugu, Jaurlaritzak eman diguna irisgarritasuna bultzatzeko. Eta hori horrela, 2017 honetan, udazkenean, hasiko ditugu, azken portugoiko igogailua egiteko obrak. Udalaren kirol eremu bat da, kirol eremu nagusietako bat, kiroldegiarekin batera, eta hastin ikusi genuen, udalera aurkeztu aurretikan ja gure galdeketak eta gure batzarrak egin genituenean kirol elkartekin eta herriko kirolariekin eta hainbat eragileekin esaten ziguten gogoratu nola zegoen asti iritsi ginenean, zer errepide zegoen astira iristeko eta zenolako segurtasun baldintzetan joaten ziren aurrak bizikletan eta lehenik eta behin egin genuena da iritsi ala abendurako astiko bidea asfaltatu egin genuen. Lehen asfaltatze lanak izan ziren haiek, beharrezkoak zirelako segurtasuna bermatzeko. Hori egin ondoren, aztertu genuen zen nolako proiektua zegoen rugbiko aldagelak berritzeko, ze oso egoera kaskarrean zeuden, 80. hamarkadan eraiki ziranetik, bi aldagela soilik zeuzkaten rugbiko taldekoek, eta horra azterketa bat egin genuen beraiekin batera, eta kirol elkarteko beste arduradun batzukin batera, zenolako behar zauden hastin, benetako beharrak zeintzu ziren. Ikusi genuen landu zan proiektuak ez zitula betetzen, asetzen behar horiek, eta orduan zabaldu egin genuen proiektua, diru laguntza bideratu genion aldundiari, 300.000 eurotako diru laguntza jaso dugu proiektu hori egiteko aldunditik, baina oso proiektu potentea izan da, ze guztia transformazio zentroa barne, 1.200.000 eurotako inbertsio izan da, hastin egin deguna. Horren, aldagelak ez dira soilik rugbikoentzat izango, gimnasioa ez da soilik rugbikoentzat izango, rugbikoek protagonismo izango duten, oski beraien erekina eraitsi degulako, honegatik aldatzeko, baina akordio batetara iritsi ginean, eta ikusiko da gauzatu duen proiektu honetan denboraldi berriari begira
zenolako etekin atetzen dioten Astiko erabiltzaile guztiak. 6 aldagela daude, gimnasio bat badago, partekatuko dituzte instalakuntza guzti horiek, eta pentsatzen dut inbertsioa beharrezkoa zala Astiko instalazioak modernizatzeko, eta bide hortatik goaz. Transformazio zentroa oso garrantzitsua izan da, potentzia emateko eraikin berri honi, eta baita ere etorkizuneko beste zabalpenei edo etorkizunen izango diran aldaketei. Argia jarri behar bada Astin, ez zegoen nahikoa potentzia, aldatu behar bada dira kalefazioak eta argiztapenak eta ez zegoen nahiko potentzia, guain ja potentzia badago, etorkizuneko Asti pentsatzen joateko mugari gabe, nola baita esan. Armailen proiektua eskatu genuen, idatzi dugu, eta proiektua esleipena ja proposamena egina dago, eta datorren hilean hasiko dugu. Armailak estaliko ditugu, uda honetan zehar. Ekainean hasi, uztaila abuztua, iraileako denboraldia berria hasterako armailak estalia dauden. Beste eskaera bat urte luzez egindakoa rugbi zale eta rugbi elkarteko lagunek egindakoa agindu genuen egingo genuela, eta nola hortan ari geran, hori ere uda honetan egingo dugu. Eta etorkizunera begira, noski, ezin dute hor geratu berrikuntzek, badakigu zegoeretan dagon belar artifizialeko zelaia, hor etorkizunean ere ikusi beharko da, belarrezko zelaia, belar artifizialeko zelaia, ze etorkizun, talde asko jokatzen dute, talde gutxik erabiltzen dute belarrezko zelaia, beste zelai berri bat egin behar dan, atletismoko beharrak ere hor daude. Gure konpromisoa da, agintaldi honetan, debate hori ireki eta lanketa bat egiteko, plangintza bat lantzeko, urrengo agintaldira begira, etorkizuneko Astik zer izan behar duen lanketa egiteko. Baina, hobeikuntza badaude egiteko oraindik Astin, eta urtero inbertsioak egiten joateko gure konpromisoa hor dago mahai gainean. Aztertu egin behar da, atletismokoei, Antoniano Kirol Elkarteko atletismokoei oraintxe bertan itsasmendiko pista margotu diegu, patinaiakoak han ibiltzen dira, lokal bat utzi diegu lagapenean Antoniano Kirol Elkarteko atletismokoei itsasmendin bertan, handaukaten txabola kenduko dute, auzoan bertan lokal bat jarri diegulako. Baina, dana ezin da egin 4 urtetan, eta etorkizunerako proiektuak ere nola utzi behar diran, pentsatzen dut Asti nahiko inbertsioa egin degula, oraindik egingo ditugu inbertsio txikiagoak agintaldi honetan, baina atletismo pista zer izan behar duen, zelai berri batek egon behar duen edo ez, zertarako nola, hori debate guzti hori irekitzeko prest gaude agintaldi honetan, etorkizunean proiektuak gauzatu ahal izateko. Lizardi ondoko pista beste eskaera garrantzitsua da, eskualoiko eta saskibaloiko eta beharrak kontutan izan da, eta jakinda zenbat kirolari dauden federatuta kiroloiek praktikatzen dituztenak, txiki geratu dira egun zarautzen dauden instalakuntzak. Gure konpromesua zen proiektu hori idaztea, oinarrizko proiektu bat idatzita dagoia, ez dugu udaletik soilik idatzi, baizik eta udaletik zuzendu dugu eta koordinatu dugu, bai kirol eragileekin, kirol elkartearekin, Lizardi institutuko arduradunekin, bertako kontseiluarekin, landuta dago proiektua, adostuta dago proiektua, eta egun Aldundiko mahai gainean dago proiektua, diru laguntza eskatu dugulako. Gure asmoa litzateke proiektu hori agintaldi honetan egitea ere. 2018an hasi eta 2019an bukatzea litzateke gure asmoa. Diru laguntza nahikoa iristen bada Aldunditik, eta hala espero dut, berri honak entzun ditudalako, baina hendik ezin ditugu baieztatu, 2018ko bigarren zatian hasiko genuke proiektua 2019an bukatzeko.